Lekuak izango dira Donostiako Anoeta Belodroman, abenduaren 27an, Iruñako Navarra Arenan, abenduaren 29an, Barakaldoko Bek Bizkaia Arenan, urtarriaren 2an, eta Gasteizko Buesa Arenan, urtarriaren 4an. Lau emanaldiak 5etan izango dira, eta 4etan irekiko ditugu ateak. Beste alde batetik sarrerik izango dute 12 euroko prezioa dez aurretik eta takian 15 eurokoak. 15 eurotan egongo dira. Konparsak izango dira txantreakoa batez ere, gero Agoitz, Mendillorri, Irurtzun, Auritzberri, Atarrabia, Sanduzelai, hoiek dira 7 konpartsak. Eta orduan bertan egingo ikuskizun berria, eta ikuskizun berria dago Sator Jator, izango da gure pertsonai nagusiena, eta honek lagunduko dugu mugikorrak eta tabletak berriak diren zera hauek, gailu hauek, ongi erabiltzen eta ongi aprobetxatzen denbora. Azkenan aurrekin egon barra jolasten, eta gure aldamenekorekin egon barra solasen edo jolasten, eta jakin bardu ongi erabiltzen makinita hauek, bai, tableta, mugikorra eta besterik. Eta bueno, pues, nekantakek hasi zuen ibilbidea izan zen bakarrik DUE bat egiteko, eta azkenean ikusita ze arrakaste izan duen, azkenean ja bosgarren lan aterako gu azaroan, bai esan eskerra jendeari, ze kriston arrakastako hau YouTube-en eta ibez astronauta azken emanaldi izan da, eta bertan 30.000 ikusletik gora etorri dira. Sarreak erosteko nekantak.org webunean dakazue, eta ere bai Rural Kutxako En Martxa programako zera horretan bezeroek daukaten deskontuarekin, eta horitu bakarrikor 500 sarrea saldu daitezkela areto bakoitzeko.